ariketa honetan, 2018ko ekainako ariketan, 5 ariketa daukagu, eta kasu honetan esaten digute, daukagula X eta Y zenbaki positiboen artean, zenbaki bakarrik positiboak, dauzkagu bi ekuazio ezberdin, daukagu X gehi berdin 10, eta P berdin X karratu bider Y. Eta bilatu behar dugu zenbaki bat zeinen biderketa hau maksimoa den. Beraz, lehenik egin behar duguna da, ekuazio sistema hau ebatzi, beraz. Adibidez, hemen ordezkatuko dugu Y, beraz, Y berdin 10 ken X. Eta hau, hurrengo honetan sartuko dugu. Beraz, P berdin X karratu bider 10 ken X. Beraz, kasu honetan, emango digu P berdin 10 X karratu ken X berriru. Beraz, orain egin behar duguna da, maksimoa edo minimoa lortzeko beti lehenengo deribatua egin behar dugu. Beraz, kasu honetan, maksimoa den bai estatzeko egin behar duguna da, P hau, funtzio hau, deribatu, lehenengo deribatu egin. Beraz, P-ren lehenengo deribatu X, X-ren funtzioan, egizango izateke hogei X ken iru X bi. Beraz, badaukagu deribatu hau. Beraz, orain maksimoa da minimoa lortzeko, aurretik ikasi dugun bezala, egin behar duguna da, X atera. Beraz, hau zerora berdinduko dugu eta X-a aterako dugu. Beraz, lehenik igual aterako dugu faktore komuna, beraz, honen faktore komuna izango da X, eta izango da hogei ken iru X. Beraz, daukagu multzo hau eta multzo hau. X berdin 0 egiten badugu, X bat emango digu 0, eta beste X-a emango digu hogei ken iru. X 0 berdintzen badugu, X berdin hogei eren. Beraz, orain, bai estatzeko, ia maksimo edo minimoa dugun X berdin 0, X berdin hogei eren, puntuan egin behar duguna da bigarren deribatua. Beraz, Peren bigarren deribatua izango litzateke hogei ken 6X. Beraz, kasu honetan, X berdin 0 sartzen badugu, emango digu maksimo nulu bat, beraz, adibidez, hogei eren sartzen badugu X-ren tokian, izango litzateke hogei ken 6 bider hogei eren, kasu honetan, emango digu minus hogei, beraz, txikiago 0 denez, badaukagu maksimoa. Eta guri eskatzen diguna da, ariketa biderkadura honen arte, biderkadura hau maksimoa izatea. Beraz, kasu honetan erantzuna izango litzateke X berdin hogei eren. Eta izango litzateke ariketa honen emaitza. Ariketa honetan badaukagu 2018ko ekainako B5 ariketa, probabilitateko ariketa. Beraz, kasu honetan eskatzen digute, ariketak esaten digu, ikusi dezakegula, P, ze hauek dira P, 1001 baino txikiagoak diren zenbaki bikoitu guztien batura, eta T izango litzateke 1001 baino zenbaki guztiak, hiruren multiploak diren zenbaki guztien batura. Beraz, eskatzen digutena da, azkenean P kente da. Eta beraz, lehenik aterako dugu P. Zeinek P da 1001 baino txikiagoak diren zenbaki bikoitu guztien batura. Beraz, P, zenbaki 1001 baino txikiagoak diren zenbaki bikoitak izango litzateke 2, 4, 6, eta abar, horrela 1000-tara heldu arte. Beraz, zenbaki guzti hauen batura egin behar da. Eta, kasu honetan, 1000 denez gehiena, 1000 zati bi, zera bikoitiak, izango litzateke 500 zenbaki aurkiko genuke guztira. Beraz, zenbaki hauen batura egiten badugu, kalkulagailuaren bidez, emango digu 550.000, 500 batura. Beraz, hau izango litzateke P. Eta, T kalkulatzeko, T da, hiruren multiploak diren, zenbaki guztiak 1001-etik behera. Beraz, hasiko gara 3-tik, gero 6, gero 9, eta bar, eta horrela, 999. Beraz, hau, zati 3 egiten badugu, hiruren multiploa den, zenbat emango digu,
333 zenbaki guztira. Beraz, zenbaki hauen hauen arteko batuketa egiten badugu, emango digu emaitza 1.036 833. Beraz, badaukagu P eta badaukagu T. Orain egiten badugu P ken T, eskatzen digutena, beraz, P ken T, izango litzateke 250.000 ken 136.833. Beraz, hauen arteko kenketa izango litzateke 83.667. Eta izango litzateke emaitza. P ken T egin behar dela. Beraz, hori egin dugu P, kalkulatu dugu P, zenbaki bikoitu guztiak, 3 multiplo guztiak, teren kasuan, eta hauen arteko kenketa egin dugu. Eta izango litzateke emaitza. Beraz, hau izan da guztia, espero dut ondo lertu izena, gogoratu sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.